Epa lagunok ongi etorri Lastotxaple. Kanalera ongi etorri Total War Warhammer bi. Honetara badakit denbora asko igaro dela azkenengo bideo ego dudanetik edo behintzat bideo serio bat edo esatearren azken bideoa izan zen digi jaur. Baina bueno, hori izan zen apur bat ere esperimentu txikitxo bat, ez nuen arazorik izan. Eta ere, bueno, izan ditudan aste batzuk oso kaotikoak eta horrela jarritu dute behintzat denboraldi batean, bideoak noiz behinka igotzen joango naiz kanalera eta egun aste kaotikok izan direnez joango gara aventura batetara eta kaosera beliko dugu Artxaon izatez. Hiru begidun generala edo erregea, hiru begidun erregea hori da. Ikusten duzuenez guztiekin ez dut frogatu, beraz, bueno, ikusiko duzu. A ver, adibidez. Hau txiko duzut hemen apur bat irakur dezazuen eta beraz, bueno, hartu apur bat zuen denbora. Eta astera goaz. Sorte apur batekin hartxonak izan ditzake zuzko bolak eta etxaiari apur bat min egiteko eta baina bueno, esan dudan moduan hemen saiatuko gara alik eta hobekien jokatzen irazteko, baina bueno. This fool dares challenge me. He thinks I care about his trivial lust for power. I will teach him a bitter lesson. One for all who defy me, who dare to oppose the will of the Chaos Gods. Here is a maggot to make an example of. It will be a warning to all the chieftains of the North. Now, my foes, let us attend this tiresomeness. By dusk, I wish to be swilling the maggot's blood in his upturned skull, while channeling his rabid spirit into Morka's armor! Dragoi batean doa. Dugu fronte bat aukeratuak erdian ditugula. Fronte luze bat. Hiru saldun jarriko ditugu hor.
Eta beste hiru hauek bestaldetik. Eta hemen hor eta hartzaun ere hor izkutatuta. Beraz, aurrera goaz. Slay every mortal! Wreck and ruin! Atzera. A ver. Ja, suposatzen dut. Hortzuak etorriko direla, baina bueno, ez daukagu presarik. Saldunak izkutatu daude. Hemen, zergaitik zoazte hortik. Zuek zatozte erasora esni. Chaos Knights! Zuek horra. Archeon! The winds I command! Bueno, parekatuta egongo da. Eta zuek mantenduko. Chosen! Bueno, arrantza. Nurgle's pestilent glory! Vale, a ver. Zuek. The Chaos Gods! Eurak etortzea gure gana. I strike you down! Ez itzuli garra. Chaos Knights! Move fast! Ez datoz, gure gana. Move fast! A ver. All will be despoiled! Evil unbound! All will be despoiled! Sword and spell!
Nurses perverse glory. Seed of blood chosen. The eye opens. For the chaos gods. Obliterator. Eleora. My god's call. What? Move fast. Chaos warrior. Horra, zuek. Yes. I am Kingslayer. Zuek. Ready. Atzetik. My master's call. Hemen defentsa. I control Zinch's gifts too. Bueno. Zuek, atzetik. On bloody glory. Horra. Charge them. My blade hungers. Egin horra. Arcane fire. Charge them. They will all pay. My blade hungers. Charge them. Reap their souls. They will succumb. Chosen. A ver, zuola. Horra. A ver, oso beharko litzateke. Bizitik jarraitzen du. Tremble, mortals. Archaon! The weakling nations fall! Horra. Eta gehiago. Sword and spell! Die in arcane fire! Give us ruin! A ver. My blade hungers! Come, Dorga! My god's call! Non daude esan gehiago, bale. Zuek horra. Charge them! Hartza, a ver. Euren liderra non dago. Bow before the three-eyed king! Berari. I control Zinch's gifts! My blade hungers! God's watch! Do not disgrace us! Die in arcane fire! Nay, your demand! Chosen! Deliver slaughter! Retreat! Zugolarekin. Die in Hor ire beharko litzateke. Asmatzen badugu. Hori ravage them! hil egin du. Hemen zuek horra. Eat their souls!
comes! Move fast! Chaos Warriors! Lord of the End Times! They will succumb! Charge them! Chosen! Move fast! Archeon! Liderarga hasi behar da galtzen. Greatness! Deliver Zuek jarraitu hor. Time to destroy! Zuek joan horra laguntzera. Txan, ba oso ondo dago erdia. Zuek joan horra. Very well! Hortik laguntzera. Bost gelditzen dira bakarrik. My God's cause! Archeon! Chaos Warrior! Kill them all! Atzetik. Chosen! Bring corruption! Deliver slaughter! Now is our time! Zuek Chosen! atzetik. Seize the blood! Vale, eta ja irabazita dago. Vale, perfecto. Gutxigatik irabaziko dugu ziurazki. Baina, bueno. Horiate joango gara apur bat batailaren zenbakiak ikustera. Egia da, zubolekin azkenean ez dugu bat ere kale egin, min asko egin diogu. Euren armadazko ez ere indartsuagoa da. Hartzan bero papelako esan egin dute. Nabari izan da asko aukeratuen erlari hau egin dutela sekulako mina. Bi eskuko armekin, gero hauek ere egin dute sekulako mina, hartzaon ba bere erara. Ba, bueno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiagoa.